Emakumeak kantatzen, emakumeak ikusten hau, aitzakia hori dalako bideoa egin duzu. Da gainera esango dugu, Afrikak egin du bideoa, bideodanak egite dituzulako, hartu ideiak egin, jentari deitxu, laguntza izan duzu, noski, sekulako bideo ederra dalako. Laguntza izan dut, ideia, gidoia eta honen atxen dauena da Aloise Olabarri. Nire lagun bat, aspaldiko laguna da. Eta berak esan eban, merezi duzuelako bideoklip bat olan potentia, da letra entzunda eta ikusita dana esan eban, neuken gotxute kristonako bideoklipa, eta hemen dau, superarro sentitzen naz, Ikusiko dugu aprobet, hau Kainarrialdean edo, esklusiban eta zure YouTube kanalien eta sareetan eta estrainatu zenuelako, sekulako lana duka, honekatzien, eta purtsuete ikusita, emakume ezberdinek, eta esaten gabiltzena, emakume ezberdinak, adine ezberdinak, erlijio eta dana, bai, emakume ezberdinak. Luzera ezberdinak. Bai, nahi izan dutzat omenaldi bat emakumeari, generalian, eta konkretuki hori, normalian errepresentauta ez dauzen emakumeik. Da horregatik, transexualak, daoz, musulmanak, holan, bera ez da musulmana, baina ipini genduan holan, da beltzak eta hori, esan eban ipiniko dutez horre aurrian, kamarian, danak ikusteko. Mini pelikula bat egin dut. Bai, da filmatua dau, kamara, da zinemarako erabiltzen da bene kamara eta holan, ekipu ona La Bilbainan grabatu genduan hori bebai, ezakit ezagutuko zuen La Bilbaina Bilboko klub bat pribatua, 2015 arte bakarrik gizonezko entzazana, eta orduan esan genduan, benga, danak emakumezkoak orbarrun. Kolorez berdinetakoa eta La Bilbainan. Lampara horiekin eta moketa horiekin eta zure Diana Ross itxure hori asko gustatzen zait, super Diana Ross zazor. Bai, Diana deitzen dabe batzutan, Beyoncé Diana bakizu gauza bera da. Hori bai, asuntua zan, berak nahi ebala, en plan, emakumeak representatzia dotore, toki elegante baten, danak potentiak dekogune poteria, adierazi nahi dugu bideokliponeaz. Orduan, ikusten da, poteretsua garela, da, horik, gora, emakumea. Gaur egungo eta bideoklipek daukaten indarra eta singelek daukaten indarra eta apurtxuet urte batzuk atzera utik gatozelako gu, aspalditik ezagututan musikaren inguruan eta barreta bar, lehen apurtxuet beste kontzeptu bat bebai, ezta? Diskoarena eta hori dana, eta orain kantuaren indarra eta esan duguna, bideoklipa begietatik sartu behar daudana. Hori da, audiovisualak hori izaten dabe, normalian gaur egun bai egiten direze diskak eta holan, baina normalian ez direz entzuten. Jentiak nahi dauena da hori, bideoklip bat, imaginak, potentiak eta musikia. Eta listo. Da gero jungo nazolan atarapen. Hau egiteko zemat lagun behar dira? Edo ze presupuesto? Bueno, presupuestona kontako txugeroz, takatun. Bai, presupuesto handiza, baina neu merkiago atara dotze lagunak izan direz horre biharrian egon biranak. Pain biharrekoa, hori, alokairua, Bilbainarena kamara, eta ez dakizte, takatun. Eta gero bestia, danak indabe danak desinteresadamente. Da kriston ekipoa izan dut, profesionalak danak. Hori delako galdera, normalien musikariak eta oso ondo inguratuta baten zari. Bai, egon bihar, beti kontaktuak gero, planillazki deitzen dut eta venga, bakitzu hori da, lagunak itzen dut bidian. Eta lan eharrain jabe, holan ezer eskatu barik, baina kristonako lana estresa denetarik egon da. Pobre baina zoriontsu. Hori da. Baina hori beti izango gara. Afrika pobrik izango gara beti, baina zoriontsu, zek ematen du zoriontasuna, segurazki sinisten dozunak egitea. Hori bai egisa da. Neuke hasi nintzen deitzen da Aloise, esango dut, Aloise Olabarri, berak esan eban, neuke lortuko txuta zuzendaria, hemen zuzendaria da, en plan, nahiko famatu eta zakiz eta, Afrikaren gandik, dana ingou. Da Bartzelonatik, Berlinetik etorri zan, pasadia, esketxo palaura, eskerrik asko.